zera natorritzera burra eta aldi berean luze hauetan. Aspaldian ez naizela aurkitzen, ez naizela ni. Baina nori bota errua? Ez dira inoren errua nire zalantzak, nire irrikak, nire ezinegonak, nire beldurrak, nire autoestimu falta. Egia esan, bada nire bizitzari aurre egiten uzten ez dion norbait. Goizero izpila aurrean jarri eta galdetzen dion neure buruari. Nor da aurrean dagoen ez ezagun hori? Zer egiten du nire etxean? Jakina, inork ez du erantzuten. Burua blokeatu eta erantzun gabe geratzen da. Neu eta neure burua aspaldian bila gabiltzen erantzuna. Aurkituko ote dugu inoiz? Batek daki. Buruan zalantzak besterik ez, eta boligrafoa eskuetan. Behintzat, zalantzaz beteriko horri zuria betetzea badut, ez dela gutxi. Garrena eskatzeko aukera paregabea hau ez dut galduko inoiz. Zuei egunero paritzen dizuean irribarrea bezalaze. Askotan merezi ezarren hor daukazuen nire irribarrea, faltsu zein koldarra. Nire burua deskribatzerako orduan, asmo txarrekoa naizela diote batzuek. Besteek ordea, ez dudara martxurkeriarik nire barnean. Azken finean, jendearen ahotik momentuan ateratzen diren kontraesanez beteriko hitzak besterik ez dira. Haizeak eramaten dituen hitzak, baina nire barrenean betirako finkaturik geratzen direnak. Nire etorkizuneko niari idatzi halko banio, duda barik esango nioke momentua bizitzeko. Egunek aurrera egiten dutelak, erlojuaren orratzak bezala ez dagoela momentua gelditzerik, izozterik. Egunek urrea balio dutela eta momentuan burutik pasatzen zaiona egin dezala. Inork ez diola debekatuko bere sentimendua kanpora ateratzera. Eta ez dagoela atzera begiratzea baino oker handiagorik. Atzera begiratuz gero, impultsoa hartzeko besterik ez dadila izan. Hortaz, etorkizuneko ni. Ez aitez izan astu, eta maite ezazu alboan duzuna. Bezarkatu ezazu inoiz baino gogorrago, eta ez inoiz eskua soltatu. Zure eskua gabe, oreka galdezak eta.